Kaixo, ongi etorria, polinomioen arteko batuketa, kenketa eta biderketak ikusiko ditugu. Beste bideo batean, zatiketak aztertuko ditugu, desente zailagoa direlako, konparatuz, 3 eraiketa hauekin. Orduan hasiko gera batuketarekin. Pentsa ezagun dugula polinomioa, p isa berdin, b isa berbi, ken lau isa gehi 6, eta bestetik, q isa berdin, isa berbi, ken bi isa. Nola egoren nuke batuketa? Jartzen dugu polinomioak parentesi artean. Lehenengo hau, gehi bigarren polinomioa. Ondoren, badakigu parentesiak kendu behar ditugula. Gogoratu zaitez, parentesiaren aurrean zer dago, ezerrez, beraz, batutzen ari da. Eta batuketa dagoenean, parentesiak kendu daiteke, ezerrik gabe. Eta hemen ere bai, orduan, lehenengo pauso izango ditzake, parentesiak kentzea. Beraz, hau egiteko, batuketa egiteko, ez da parentesirik jarri beharrik ere. Saltatu ezakegu pausoa. Hurrengoa, laburtu egin behar dugu eta ordenatu. Alda, mailarik altuena duena, bi isa berbi. Badu antzekorik? Bai. Horren, egin beharko genuke, bi isa berbi, gehi bat isa berbi. Honek bat duelako. Horren, bi gehi bat, 3 isa berbi. Bi hauek egin ditut. Horren, lehenengo mailakoak. Hau eta hau dugu. Minus lau isa, ken bi isa. Koefizienteak batuta kendu duten ditugu. Minus lau, ken bi, minus 6. Hordan da, minus 6 isa. Eta gelditzen zaigun bakarra, gai askea da, gehi 6, hor jarriko dugu. Hordan, batuketaren emaitza, hau izango litzake. Polinomio laburtu. Bigarrena, kenketa. Berdin, jartzen gu p isa, ken, q isa, parentesiekin. Parentesien aurrean ez dago ezer, beraz, batuketa bat da, kendu ezakegu parentesi hori. Parentesi horien aurrean, kenketa bat dago. Orduan, nola egiten da hori? Barruko zeinuak aldatu egin behar ditugu. Honek, ze zeinu du? Plus. Beraz, jarri behar zaio, minus. Eta honek, du minus, beraz, plus. Hurrengo pausoa, laburtzea da. Badu antzekorik? Bai. Beste hau. Orduan, bi isa berbi, ken bat isa berbi, izango ezak horrela, gelditzen zaigu, bat isa berbi, eta bat ez da jartzen. Beraz da, isa berbi. Hurrengoa, minus lau, isa, gehi bi isa. Horren hemen da horrela. Minus lau. Gehi bi da minus bi isa. Eta azkenik, gelditzen zaigu, gehi 6. Hau izango litzateke, kenketaren emaitza. Polinomio laburtu. Bukatzeko, polinomioen arteko biderketa egingo dugu. P bider Q. Orduan, lehenengo polinomioaren monomio bakoitza bidertu behar da bigarren polinomioko monomio guztiekin. Orduan, egingo dugu. Lehenengo, bi isa berbi, bi hauekin bidertu. Hasiko gara. P isa, bider Q isa, berdin. Jarriko dut hemen eskubitara. Bi isa berbi, bider isa berbi, koefizienteak bidertu egiten dira. Bi bider bat, bi, eta mailak batu, bi gehi bi, lau. Beraz, lehenengo da, bi isa ber lau. Orain, da bi isa berbi, bider kontuz honekin, minus bi isa. Gogoratu zaitez, ikurra monomioaren adela. Parentesia jarri behar dut, bider eta gero minus dainean, parentesia jarri behar delako. Bi bider minus bi, minus lau. Eta maila zein da? Bi gehi hemen bat dago.
bi gehi bat, hiru. Orduan hemen da, ken, lau, isa berriro. Lehenengo egin dugu. Horak, bigarrenarekin hasiko gara. Minus lau isak bidertu behar du. Lehenengo isa berbikin eta gero minus du isarekin. Horra jarriko dut. Ken lau isa, ez du parentesiari behar, lehenengoa delako. Jarri dezakezu nahi badezu, Horra jarri daiteke, Bider, lehenengoa, isa berbi. Minus lau bider, hemen ez dago ezer bat da. Minus lau bider bat, minus lau. Eta mailak bat gehi bi, hiru. Bueno, bata zegu, berdina. Minus lau, isa berriru. Urrengoa, minus lau, isa, bider, oan bigarrena, minus bi isa. Minus lau, bider minus bi, da plus zortzi, eta bat gehi bat, bi. Beraz da, zortzi isa berri. Urrengora guaz. Orain, seiak biderkatu behar du bi monomia hauekin. Hasiko gara. Sei bider isa berbi. Hoizen bada, puntuak entzen diot, eta da, sei isa berbi. Hau simplea da, ezta? Eta azkena, 6 bider, minus bi isa, parentesi artean. 6 bider minus bi, da, minus amabi isa. Ordan da, minus amabi isa. Orain, parentesiak kendu dugulako, urrego pausua da, laburtzea. Orduan, antzeko monomiak, antzekoekin batuketak eta kenketak egin bat ditugu. P isa, bider, Q isa, berdin. Hone botu antzekorik, laugarren mailakoak ez. Beraz, jarruten dugu. Hirugarren mailakoak, bai, bi ditugu, hau eta hau. Beraz, minus lau, isa berriru. Ken, lau, isa berriru. Gogoratu zaitez, antzekoa direlako, mantentzen da, isa berriru. Horran egin behar da, minus lau, eta minus lau, minus zortzi. Isa berriru. Urrengoak. Hau, eta hau, antzekoak dira. Orduan da, zortzi isa berbi, gehi sei isa berbi, zortzi gehi sei, 14. Positibo, isa berbi mantendu egiten da batuketatek egetan, antzeko bizaten, jarretzen du. Eta, hau bakarri dago, ez du besterik. Orduan, hau izango ditzake, polinomio laburtua. Eta biderketaren erantzuna. Eta honekin errepasoa egin duzulakoan, beste bat arte, agur.